Mutil honek oholtza gainen bilutxik ikusi nindu, eta sekulako profesionaltasunaz gaina. Antzerkean askotan aitokea elkarrekin asko miresten dut, eta seguru nago izugarri ondo ingo dula Jose Cruz Gurrutxagak! Eskerrik asko. Azaldu barko duzu sekulako profesionaltasuna gorretzen esan nahi duen. Audientzia, audientzia, audientzia. Hala, jendea ze pentsatzen duen gero, nitaz. Bueno, nik ere ikaragarria presiatzen zaitu bakizu. Bueno, bani, gutako askok dugun arazo txiki bati buruz hitz egitea etorri naiz. Gurasoa gara. Bueno, a ver, a ver, baina nien eskejatzen, o sea, a ver. Aita izatea, guraso izatea da munduko gauzarik zoragarrien. Zema guraso zarete hemen, ni jakiteko gutxora era altxatu. Getari bakarri. Horra zetik ebai, zema guraso, a ver, altxatu, altxatu eskubak, hortik, beste bat. Bueno, ondo, ondo. Ez que, zuen bakizu ezeatik guk guraso garenok beti izaten diegun gurasok etzareten hoi umeak izatea munduko gauzarik zoragarriena dela. Zeratik. Ba, zuek ere animatu zaitezten. Eta ukiditza zuen, jo. Eta izorratu zaitezten, beste batzioa. Umeak eukitziako horra da. Ni bi ume ditut, bost da zazpi urtekoak eta tenbo guztian horra idia. Puñetazo, katximatati, tiraka, hostiko, kabuntzak. Lehen gogunean, kaletin ninduan, horrelak izon bat etorri zitzaian da esan zian, hene ba, zer, zureak dira? Eta esan nion, ez, alkaedako bat diat biaue. Pentsa nolakoa dien, aurreko batean, nire seme gaztenarekin kalean, oiuka batean, emateko gominola, emateko gominola, emateko gominola! Kostatu zitzaion, baina azkenean eman zidan gominola. Ezke, umeak horrelakoa dira. Umeak dira egoista utxa, dira beriko utxa, beti berea, beti berea, beti berea, ni, beti, ni. Osea, nire semeak dira Oriol Junquerasen begia bezalakoa, bakoitza bere aldera. Osea, igual, beti berea bakarrik. Eta ze pasatzea umeakin, kotxean zeba zela, hine ba, ze pasatzen da, beti beraien musika ipini behar, beti. Eta nik ez dakit zure kasuan, eo zuen kasuan. Baina, nire kasuan bentsat, nire umeak abestien jonkiak dira. Eta beti abesti berdina ipini behar. Xalala, rik, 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 xalala. Eta zuia zaude, xalalaz, rik, rik, iraino. Nagakizu? Ez ki, karo, eta gero, hau pasatzea harra, zu, ja, zurearekin nahikoa ez, eta ego gaina beste gurasoak aguantatu behar dituzu. Zu hor zaude batez ere hasieran, umea txikia denean, eta olakoetan, ba, bueno, batez ere emakumeok, bi orduz behintitia eman behar, eta gauak, eta guartxua, eta... Karo, zu, bere bikotea zea, eta zuk ere parte hartzen duzu, eta esnatzen zea, eta munduan zehar zoaz zombi babezela. Begi bat hemen, bestea hortik zoaz horrela. Eta papatea, han etortzen da beste bat bere kareko txakin. Talas izaten du, ba nire umeak, oita sortzi ordu loitetxu. Dana jateu, kakapila bat iteu, txintxu txintxua da. Aizu, barkatu, zuk ez dakazu hor ume bat, hor txotxona badaukaz. Eta normala, hamen. Umeak arazoak ekartzi dituzte jaia aurretik ebai. Bai? Nire egun baten amaen gara jo nintzen, desan nion, ama! Aita, izango naiz. Eta amak erantzun zian. Ze, ze, ama, ze. Zatik etezu parre, ze. Ai, guai jakingo egik zer da nona. Iren maztea orduntza, ok? Eta hormonak dantzan izango izkik, eta hon batean egongo pozik, eta horrengoan triste, eta horrengoan jata etzaiti ikusi ere ineiko, eta beste batzean peapeatean goek, eta horrela izango egiten bera guztian. Oino, nienik eskatuta gatu nintzen, normala, normala. Eta proba egitea erabaki nuen urrengo unien bertan jata denbora galdu gabe. Goizean goiz, ken, esnatu nintzen bera hoean zehoen, sukaldera jun jata gozaria prestatu nion zumituak intostadak intan bandeja, oera jun nintzen bera lozeoen, guain dik, txak, hor mesanotxean utzin duen, aukian zaigiatu nintzen, talako batean beakola, ping, begitxoa zabaldu zuenean, esan nion, egunon, lastana, eta berak erantzun zian, zoaz popatik hartzea! Eta ni pentsatu nun, koño, ba, beti bezala dao. Este taldea dazko nabainu. Igual, igual. Eta gero, hau da, erra bestea, partuaren momentua. Ah, oida, bestea polita. Zu partuaren momentuan hortzaude itxaron gelan, urduri, galdera existentziala buruan, nondik atoz, noragoan. Barrura sartzen zea, eta umea ikusten duzu.
Bai, negarrez. Eta, karo, nik ez dakit zuen kasuan, batez ere mutilok, zu berba da ez, baina horatzean mutil batzu bat zuen, baina nik nire kasuan, nire lehenengo semeak ima, nik umearen irudi bat naukan. Hola, asia leuna, begi urdina, hile horia, eta bat batean errealitatearekin nahi nuen topo hor. Ja, txikia, hola. Hola, morea. Hola, dana simurtu, hola. Hola, ete eta laskao txikiren arteko nahezketa. Eta, bapatean, emaztaren familia arteko bat etorri, eta alaz esaten du, hene ba, aitatxoren iban iguala da. Aizu, neri ez irein du geho, eh? Ah, bela, letxe. Bueno, ba, ikustezu, eh? Jaio orduko ja, irainekin, eta gero, bueno, hor zintzili, iratu behen beste inbaz kontu, horiek ere bai, guzti horiek kontuten hartuta, ala ere, gauza bat esango izuet, umeak izatea, munduko gauzari zora harriena da. Ezkerrik asko.